erropari buruz hitz egin behar dugu gaur, berrerabiltzearen garrantziaz hitz egin nahi dugulako. Arroparen industria, munduko industria, kutsagarrienetako bat da, eta horri aurre egiteko gero eta beharrezkoagoak dira bestelako alternatibak. 2000 eta 2015 urteen artean arroparen produkzioa bikoiztu egin zen munduan, arroparen industriak beste edozein industria jarduerak baino karbono emisio gehiago sortzen ditu, eta horrek eragin zuzena du klima aldaketan. Gaur egungo arropa industriaren modeloarekin jarraituz gero, adi, 2030 urterako emisio kutsagarriak bikoiztu egingo lirateke. Beraz, arropa erosleei arduraz kontsumitzeko deia egin nahi diete gaur egungo modeloaren kontra dauden aktivistek. Afrika, zuk arropa berrerabiltzen duzu edo bigarren eskuko arropa erosteko diturarik badaukazu? Adibidez? Hori adibidez? Bai, gehienetan bai, normalian da vintage eta bigarren eskukoa gustatzen jat, bai, asko. Bigarren bizitza bat ematea, ez da arropari ere? Bai, birzikleatu behar dugu. Hori da. Berrerabilitako arropa saltzen hamarkadak daramazan enpresa bati buruz hitz egin behar dugu jarraian, Emausi buruz, hain zuzen ere, enpresako ingurumen arduraduna gonbidatu dugu. Biba, Ane Salaberria. Kaixo, Ane. Arratsaldeon. Kaixo. Gietorri. Ni esker. Eskerrik asko etortzeatik. Ane, noizta nola hasi zineten Emausen berrerabilitako erropa saltzen? Emaus, 1986an hasi zen errenterin, ekonomia zirkularra eta berrerabilpena oraindik kontzeptu ezagunak ez ziren garaian, ez? Arropak jaso eta gero saldu egiten ziren eta horretarako enplegu inklusioak sortzen ziren. Eta zuen zerbitzuak ze harrera du gaur egun? Jendea joaten da zuengana bigarren eskuko arropa geroztera? Bai, geroz eta gehiago. Nik uste dut aurreko belaunaldiak baizuela hor estigma bat bigarren eskuko arropa eta produktuekiko, baina gaur egun nik uste dut hori, sinesmen hori puskatzen ari dela, eta batez ere gazteak ardura txuagoak direla kontsumitzeko garaian. Eta nolakoa da edo nola berrerabiltzen da arropa? Zein da prozesua? Nola aukeratzen dituzu eta hortik aurrera zer egiten da horiekin? Lehenengo gauziten da bilketa, ez? Bilketa bai egiten da jendeak zuzenean gure dendetara eramaten dituzte arropak, edo bestela kalean baditugu kontenedoreak bakoitzak bere arropak bertan usteko. Arropa horiek gure tratamendu zentruetara bidaltzen dira, eta bertan sailkapen bat egiten da. Orduan, denboraldiaren arabera banatu daitezke, poltsoak, zapatak, eta gero denboraldia iristen denean, dendetara erabiltzen dira. Zergatik da garrantzitsua, arropa berrerabiltzea? Berrerabiltzen dugunean ez dugu lehen gai berririk kontsumitzen, ditugun arropei biziraupena luzatu egiten diegu eta hondakin gutxiago sortzen ditugu, ez? Orduan, guk sortzen dugun inpaktua murriztu egiten da, eta aldi berean gehiegizko kontsumismo honi eta produkzio honi freno pixkat jartzen diogu. Inpaktua esaten duzu, zenolako kaltea egiten dio ingurumenari? Eske, ehungintza mundu mailan bigarren sektorerik kutsatzaileena da. Orduan, urtean 8.000 milioi jantzi baino gehiago kontsumitzen dira. Orduan, horrek daukan eragina eta inpaktua izugarria da. Bai, energiaren erabilpen kontsuman, urarenean, lehengaienan, karbonoa, sortzen den karbonoan, konta ezina ikasi. Hasierako datuetan eman dugu, ez da? 2000-tik 2015 bikoiztu egin dela, eta hori gora doa, ez da? Gorakada horren aurrean, kontsumitzaileei, erosleei, gizarteari zen mezu emango zeniokezu? Nik lehenengo gauza, esango nuke erosi baino lehen hausnartzeko, ez? Benetan behar duzun produktu hori edo arropa hori. Eta erantzuna baiezkoa balien bada, modu jasangarri batean egitea pentsatzea. Eta aukeretako bat, gure dendetara hurbiltzea da, bigarren eskuko arropak eta produktuak erosteko, eta horrela gure proiektu solidario eta inklusibo honetan laguntzen digute. Begira, gure lankidea Dor gaur hurbildu da, eta justu gaur guk berrerabiletako erropa daramagu. Ongi ikusten gai duzu, ez da? Bai, ni ere, zu ere bai, ikusten? Eta Afrika ere bai. Afrika ere bai. Afrika zuk inguruan badituzu horrelako dendak eskura edo ezagutzen duzu espazioak? Bai, badekot bate Algortan, La Prenderia, eta Andras supermaja da, neuaz, da gordetzen jatase danak arropia eta
Oso ondo. Hane, jende asko hurbiltzen da horrelako dendetara? Bai, nik uste dut eta gehiago gainera. Bai. Eta helburu desberdinekin eta produktu desberdinak. Saia, hori lehen esan duen bezala, aukeretatako bat da. Ja, igual hasieran duela urte batzuk ez duen jendea hurbiltzen, baina geroz eta jende gehiago gaitu lehen aukera bezala. Era guztietako jendea, adin guztietako jendea. Hori da, bai, guztiz. Emakumeak, gizonak, denetarik aurkitu daiteke bertan. Bai, guztiontzat dago irekia. Lankide bati esango diogu sartzeko, bera ere izan delako. Emaus batean oso okerez baldimanago, gurekin da Biba Larraitz Blanco. Kaixo Larraitz! Kaixo, arratsaldeon! Ongi etorri Larraitz! Eskerrik asko. Zu izan zara goizean oso ondo. Emaus dendan. Bai, hori da, Hernaniko Emaus dendan izan naiz gaur goizean. Eta bertan, Iban lankidearekin egon naiz. Eta berak azaldu dit, Emaus dendaren Hernaniko funtzionamendua, nola den, nola funtzionatzen duten, eta horrelakoak. Ikusiko dugu bideoa, nahi duzu? Bai, noski. Noski, ikus ezagon. Kaixo, Iban. Kaixo, Larraitz, zer moduz? Oso ongitazu. Mentxe, Hernanin gabe Emaus gizarte fundatzeko denda zoragarri honetan. Denda zoragarria, jo. Zer egiten duzu hemen Emausen? Hemen Emaus gizarte fundatzioak egiten duena, fundazioa bezala egiten dugu, bai denetatik, azkenan bigarren eskuko gauza saltzen ditugu, Gipuzkoa osotik datozen hainbat objektu gure denetara etortzen dira, eta bertan enplegu soziala sortzen dugu. Ikusten dudanez, denetik handaukazu hemendikan, batiz bat, hori bai, arropa ikusten du, zer da gehien saltzen duzuen? Hemen normalki gehien daukaguna behintzat arropa da. Ikusten duzun bezala daukago bai arropa, altzairuak, etxeko gauzak, jostailuak, umentzako arropa ere bai, eta pixka denetatik egia san. Pixka denetatik. Bai, Larraitz, justo hemen daukagu... Iban, maitemindu egin naiz. Logiko, oso polita. Txikientzako hemen justo denetatik daukagu arropa, bai zapata eta jostailuak ere, osake... Beti gure produktua bigarren eskukoa da, eta hemen ikusten dugu, azkenean nola bigarren eskuko gauzak ere oso ondo daude, eta jantzeko prest daudela. Dena da oso polita, baina... Bai, ere esan, denetatik daukagu. Niri begia, Amerikana hori honetan jantzai. Oso polita. Probatu zazu nola gaitzen zaizun? Venga, guazen. Ideia ona. A ber, Larraitz, zer moduz? Zoragarri. Aizu oso ondo gaitzen zaizu, eh? Juego guaz, Nik berrera biltzen dut, eta zuk? Aukera politak, benetan, ikusi zaitugu... Gustatu zaizuen ere outfita. Bai, Ibanek lagundu dit aukeratzen. Gustoko gauzak ere bat baino gehiago aurkitu dituzu. Bai. Ziur, bueltatu behar naizela, ze orain lanean egoen eta ezin izan dut gehiegi begiratu, baina ziur itzuleko naizela eta outfit berriarekin gainera. Ohiturarik baduzuzuk, erropa berrera bilia ere erabiltzeko? Nik bai noski. Batez ere, lehenguzu lagunen artean erropa... Hori da. Hau esaterako lagun batek emandakoa, txiki geratuta, badakizue. Gehiegi dendatara naiz joaten, hori egia da. Baina, gehien bat, gure artean, erropa elkar banatu. Hori hemen ere egin genezakeen, ez da? Egia da, etxe honek berak jantzitegi handi bat badauka eta urtetan pilatutako arropa eta jantzi asko dago. Eta horrelako zirkuitu bat ere sortu genezake, ez da? Zergatik ez? Edo lankideen artean, esan nahi dut, egunen batean zerbait bota behar baldin baduzu, edo gauzak gehiegi baldin baituzu, lankidei ere proposatzeko aukera badago? Noski, guk adibidez ikastolan badaukagu horrelako gauzak, zerbait ez duzunen erabiltzen, horrari txikia gelitzen zaidionean, ikastolara emateko aukera daukagu adibidez, beste batek erabili dezan. Gaur egungo WhatsApp taldeetan eta horretarako bintzat balio dute, badago ohitura, ez? Izu, hau daukat etxean, bat ematek nahi du, argazki bat bialtzen duzu, eta ez da zaila ere hori egitea, ez da? Eta kitxo, erresa dela, ez da? Bai. Nahi izan ezkera bintzat, erresa da. Larraitz eta Ane, mila esker benetan etortzeagatik, eta Emausi bultzada bat emango dugu. Mila esker ongi izan. Eskerrik asko, bikote, ondo segi.